Pasaden 2023ko abenduaren 30ean Aske Antolakundeak espetxe martxa bat burutu zuen Zabaiara. Alde batetik euskal preso politikoei elkartasuna adierazteko eta beste alde batetik amnistia osoa aldarrikatzeko, ez? Hortaz, behin espetxe martxa bukatuta, Zabaiatik ateratzeko dagoen bide bakarrean ertzaintza jarri zen eta modu oldarkor batean gure aurka egin zuten. Eta bertatik pasatzen ziren guztiak edo ia guztiak identifikatu eta gerora isundu zituzten. 1.200 euroko isun bana ezarriz eta 128 pertsona kontuan direla kontuan izan da, 153.600 euroko isuna ezarri digute. Hori gutxi ez balitz, ukipenak, heriotz mehatxuak, kolpeak eta grabaketak ere pairatu genituen haien partetik. Eta hori horrela ikusita, gure autua hasiera batetik izan zen eta izaten ari da, kaleetan, Euskal Herriko kaleetan hau beraz zabaltzea eta hortaz gain borroka judizial batean murgildu gara. Hortan 128 pertsona hauen helegiteak jarri ditugu eta orain jakinarazi digute helegite hauek ukatuak izaten ari direla. Dena den, argi daukagu ez dela harritzekoa ulertuta ertzainari dagokiola helegite hauen baieztapena edo ezeztapena ematea, eta izan ere Mozal legea bera militantzia politikoa anulatzeko eta poliziaren impunitatea markatzeko erabiltzen duten estrategia dela. Hortaz, esan dezakegu Eusko Jaurlaritzak 153.600 euroko isuna ezarri digula. Lehenik eta behin, auzolana pilotalekuan kirol ikuskizunak egongo dira. Gero horren ondoren, bazkari herrikoi bat egingo da, Jardun Arabako sare sozialetan apuntatu aldena. Horren ondoren, Paul Casalen eskutik kontzertu akustiko bat burutuko da. Eta behin amaituta, belada borroka ikuskizun bat egingo da 5:00. Behin hori amaitzen denean, Gasteizko gaztetxean, 8:30 aurrera kontzertuak egongo dira. Eta bertan Edu Zardoia, Perlata, Sustrai Berriak eta Die Bilateken eskutik joango dira. Dei egiten diogu jendeari bertan parte hartzea eta gerora ere egingo diren elkartasun jaialdietan ere parte hartzea eta mezu argi bat botatzea antolakuntza eta borrokaren bitartez lortuko dugula behingoz represioarekin bukatzea eta amnistiak ekarriko duen independentzia eta sozialismoa.